Bergarako Mizpirualde Zahar-Egoitzan gaude, gainbegiralea naiz hemen, eta urtero praktiketako ikasleak hartzen ditugu hemen praktiketan. Mendekotasun handia duten pertsonekin lan egiten dugu, eta guri praktiketako ikasleak hartzeak freskotasun handia ematen digu, aire berriak sartzen dituzte etxean, ikuspuntu desberdinak, eta praktika ordu asko nola izaten diran, azkenean geratzen dira egoiliarrekin oso tratu estua hartzea. Oso importantea da eskolan jasotzen duten formazio teorikoa, guk osatu egiten dugu formazio teoriko hori gure praktikekin, eta guk ere garrantzia handia ematen diogu baita ere hizkuntzari, euskerari. Azkenean pertsonekin ari geralako lanean, eta hain dependentzia handiko pertsonekin bere gertutasuna lortzeko beren hizkuntzan tratatzea pertsona iruditzen zaigu oinarrezko gauzetako bat. Eta honetan praktikak egin ondoren, guk denei esaten diegu kurrikuluna uzteko, lana egite interesatzen bazaie, eta beti egoten dira denboraldiak batez ere udara partea, eta urte bukaeran oporren garaia batez ere lanera sartzeko aukera egoten dena. Eta praktiketan ondo erantzuten duen pertsonak beti izaten ditu aukerak bertan geratzeko. Hasteko modu bat da, eta jende dexente daukagu hemen praktikak egin, eta gero lanean izateko esperientzia izan duna.